kalitatezko turismoa. Itxurazko kultura, beharrezko sakrifikazioa. Kalitatezko turismoa, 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 itxurazko kultura, beharrezko sakrifikazioa. Kalitatezko turismoa. Ikusten dezuenez, hemen gaude, Europa eredu honek, kultura eredu honek, hiri eredu honek baztertzen gaituela. Erailtzen gaituela. Bai, erailtzen gaituela, hori da, baztertu eta erailtzen gaituela salatzeko. Bai, garbitasun Europa honetan, maiuskulaz idatzitako kulturaren Europa honetan, asko eta asko ez dugu tokirik. Merkantilizatu ezin diren kultur espresioak, hau da, hiriburutza kulturalak bere gain barne bildu edo jan ezin izan dituen espresioak, etekinek ematen ez duten harreman eta sorkuntzak, helburu estetikotik haratago doazen ekimenak, gure bizitzaren jabe izan nahi dugunok, hauek guztiok askotan ez dugu tokirek gure hirietan. Ez, eta zer esanik ez, beste tokietatik, pobrezia, gozea eta gudak bultzatuta, eskubideen Europara gatozenok, guk ere ez dugu tokirik. Gure itsasoetara zatozte eta jateko arraini gabe uzten gaituzue. Orduan, zuenera gatozenean, ezia jarri edo kasurik onenean, arrantzarako itsasontzi handi baten lantzikin eta zakarrak egiten jartzen gaituzue. Ez dugu tokirik Europa hontan, ez dugu tokirik hiri hauetan. Tira, hiriburutza kulturalarekin bisortzen duten hiri arrotz honetan ez dugu tokirik izan nahi. Ez dugu horren parte izan nahi, ez dugu horren menpe bizi nahi, ez dugu gure buruak, gorputzak eta gaitasunak Europa horren menpe utzi nahi. Horregatik elkartu gara, hiriburutza kulturalak eta horretatik haratago doan hiri ereduak zapaltzen gaituela, anulatzen gaituela, hiria bere menpe eta mesedetarako hartzen duela salatzeko. Bai, hori guztia salatzeko hemen gaude gaur, baina ez dugu salaketa gelditu nahi. Gaur, hemen, gu protagonistak izan nahi dugu. Jaia sorkuntza eta elkartasunaren protagonistak. Horren simbolikoa den kaia berriz hartu, gurea egin, izan dituen erabilera gogora ekarri eta guk geuk nahi dugun erabilera eman. Hiri ereduak zapaldutako orori elkartasuna erakutsiz. Bai, kaia bada hiri eredu honen erakusle. Hemen, arrantzale txiki asko atara duzue bizitza. Gaur egun, baina, hemendik Pasaiara arraina eraman behar duzue, bertan saltzeko. Eta hemen proiektatzen dena kaia kirolaria da, turista eta dirudunei bideratutako jatetxe txatximodernoa, merkantzia eta dirua. Ez dugu hori nahi! Ez dugu hori nahi! Hiriburutza kulturalak eta hau bezalako ekimen edo proiektuek gure egunerokotasuneko espazioak eta bizitzak erabat baldintzatzen dituzte. Kaia bada horren adibide argi bat, eta horregaitik hautatu dugu espazio hau, gaur. Gaur, langileon eguna da, eta langileon egoera ezin dugu ulertu kapitalismotik, etereopatriarkatutik eta kolonialismotik kanpo. Kapitalismoak bulegotan lanbalditzan prekarizatu eta industriaren lanpostuak txikitzen dituen bezala, aspalditik beste lanbide batzuk desagerrarazi nahi izan ditu. Arrantzale txikion ordez, arrantzarako itsasontzi handiei erreztasuna jarri. Nekazari eta beltzain txikioi oztopoa jarri eta instalazio handiak dituztenei laguntzak emanez. Hori bai, gero museoetan eta 2016eko egitarauan aurkituko ditugu, arrantza tradizionalaren inguruko erakusketak. Baina guk ez dugu nahi museoetan bukatu, ez dugu nahi
jantzi tradizional huts eta antzu bilakatu. Ez dugu nahi. Ez ditugu onartzen Europa, hiri eta kultura eredu hauek. Hiriburutza kulturalarekin etortzen zaiguna ez dugu gustoko eta ozer esan nahi dugu. Horregaitik, gaurkoak berdela da herrikoia antolatu dugu. Arrantzale txikiok hartutako arraia janez. Janez hasi nahi dugu gaia berreskuratzen. Tripak beteta, arratsalde osorako gitaraua izango dugu. Beste kultura baten alde ginez eta hiri kultura eta Europa eredu honen inguruan gogoetatuz.